Orioko Botaleko auzora etorri gara gaur Gorka Ismendi eta Aritz Olasagazirekin hitzordua daukagu rallyei buruz hitz egiteko, baina berandu datoz. Ase motorrotxa Gorka eta Aritz izango dira noski, ea ze aila era egiten diguten. Ze entrenamentu neo? Bueno, hemen txeko txin pixka pasiatuz. Askotan ibiltza aldezu eko txia, o karrera unetan bakarrik, o... Bueno, normalen karrera unetan bakarrikan ibiltze dugu, geho aldin behin ba, kotxeai revizio bat egin da gero bueltatxo batzuk egite ditugu pixkat probatzeko, baina bueno, normalen aldan gutxi nahi ibiltze dugu. Oso araututa dago eta bueno, hemen ba, kartera irigin adiez ezin deia ibili, hemen txokotxo bat dakau ba, terreno partikular bat pixkat ibiltzea dakauna eta hori aprobetsatze dugu pixkat. Gu korritze dugu esan dezaun goitikan hasita bigarren kategorian. Izango litzakela grupo N deituko kategoria. Iri afizioa txikitatik, motorraz ondo onta, o... Bai, txiki-txikitatik anator, ez? Txiki-txikitatik anba kotxeanak eta motuak eta lagu usta guztu izan duz eskigu. Algenun bezala ba, kotxe bat montatu genun. Nik uste hogeita bat urte genezkala eta bideo gazi ginen ba, mundi honetan pixkat gerra eman atean. Baldakik hau patroia izan zala gukin arra honen. Bai, segit. Ze, Aritz, trainerutik, honea? Bai, alde pixka bai. Han egitea izan ja haintzen hotu eta pixkat eta hemen, bueno, haindu ez, baina pixka, bai, bide igualetik han ikuste bastante. Ja, arraunare pixkat utzi eta indako onda eta zinean, ni, benga, guantxa ziberdi duta. Jo, ba, ziginean pixka behira atzen, BMW esar batekin da ziginean hola, eta jo, ba, egitea izan lehen guztatzea itxaigun, baina behin porrauta gero, ja, ba, droga bezala izatean, ja, barru baino sartze hoi. Baki behan nun fallatzen, nun ez, behak ebain ere atikan, da hori da importantena, porque hor dabe puntu batzuk oso azkar guaztinen da zea, okurba ikustestiana gaua, osea, kantautakoa, inberra daka. Ja denbora gora horren limatzen ibiltzeko notak asko esan nahi du. Ja nota hon batzukin, behai detail, hitz gutxi jokin detaile gehiago pasatzeski jozu, eta hor dun behak kontrolatu da mateure baita, hori oso importantia da hori. Derecha 6 azar, con izquierda 5 más, cortar, azar, con derecha 4. Honek esan nahi du, ba, kruze bat, hau iba da izquierda-derecha, hau izquierda-derecha eta erdera zehamate deu, porque euskeraz izango alitz, ba, esker eskuin oso liozua gehatzea. Kritikatu izan dugu noiz, euskaldunak izan da, atzea, eta gu geha euskaldun peto galde hortatik, baina karrera baten ondo entenditzeko, hau erderaz izan behar da, porque asko zerre soite zaigu. Numerok ibiltzeitu bat batetik zeira, bata izango litzake ja kruze oso itxi bat, eta geho ja zeia izango litzake, ba, illa fondo praktikamente, eta hor da, batetik zeira numerok, ba, segon kurban arabera. Gorka, honek kaiola matik? Bai, hau kaiola bat bezala da, azken finen, ez? Ikustu zuen bezala protekzio asko dazkau, segurtasun atletikan oso babestuta daude, eta esan dezun bezala kaiola bat emarrenian. Polantia, eskun, ez da? Bai, bolantia, esan dezun bezala, hemengo burniago egin traketzak atzera sartu da tera egiteko, eta bolantia kolokauta baldin badakau, ba, nire kasun, oan dikan eta gehiago, ze belaunak eta dana, ba, kosta egite zeigu sartu da tera egiteko. Aritz oso zuluan sartu da dihoa, eta, bueno, arrazoi bat da berez, arrazoi egokila. Kotxe batean pisuak egoz da berago egon, inertzea gutxitu itea, eta orduan saiatzeka, ba, kotxean pisu danak aldala berako partea eramaten. Azko hitz egin dugu kotxari buruz, orain, probatzeko, garaia da. Sara, nik zuri harra pixka bat jote den dizut, baldakizu nola nagoen, horrela nago. Gorka, egurra! Egurra! Venga! Sofara maten sekretu, galdera gara indiak. Etzakit, bat behintzat odol oso hotza dukitzia, porque asko jakin berdik norbean burua kontrolatzen situazio, tentzio askoko situazioetan. Eta beste aldetik ba, eskuenak edukitzea, ez? Kiroldanetan bezala, ba, futbolen ona izateko, ba, txikitatik pixka eta eduki berdezu baloia manejatzeko habilidade hori izan dezagun da kotxekin iguala da, ez? Esku pixka eta eduki berdezu eta geho, sobretodo, kilometro asko egin kotxekin. Tentzilo asko. Tentzilo ona, baina tentzilo asko kotxe barruan. Iztripu ikusen aldezue? Ba, 6 urte guazti lasterketatan eta hiru iztripu izan ditugu. Bildurri pasaz aldezue? Bildura ez, bildura nik uste txarra dala kirolontago, kirolontago da kirolanetago, errespetu eduki bertzaio, errespetu ondila baino, bildura ikan ez. Baldakizue gure Sarari ikeragarri gustatzen zaiola kotxean azkarri biltzea, baina Sara hemen etzina deke hau zartu. Gorka Ismendirekin, Botalekutik, benetan flipatzen Ibon Gaztainazpi, Euskal Herria zuzenean.